spere letortzeratik. Uda iritsi da gaztezulora, da leloa jarri dioguna gaztezuloko ustaileko programazioari. Zizuluko udalearen helburua beti izan da, urtero antolatu ohi dugun oporretan euskaraz, udaleku irekien eskaintzak osatzea. Eta horretako udako programazioa zabaltzea. 17 urte arteko gaztetxoentzako. Zizuloren eskutik ekintzaren mota uzkatu ekintzari egiteko eskaintza bat egin dugu eta hola osatu dugu programazioa. Eta programazioa hasiko dugu uztailan lehenengo astean kirolastean antolatuten. Kirolastean ba, gaztetxoek pilotan, bizikletan, alterofilian eta atletismoan ibilaliz probatu izango dute, ba, maitek esan duen bezala zirkuko kirol elkarten laguntzakin. Eta astea borobiltzeko edo aukera izango dute ere baita kontxan padel surfeko ekintza burutzeko. Gero, datorren astetan berero ja abentura ekintzakin hasiko gea eta horra izango dugu txindokiko gintzala abentura parkera izpera dugu da. Olaberriako karting zirkuitu da beste bat eta Lasarteko Olaberri paintball gunera beste irte. Eta, bueno, dakitzen bezala ere baita, ba, udan izateko hori bai, ba, eta beroari aurreiteko, igerilekutara edo errekara ingo dira beste ekintza desberdin batzuk. Eta izango dira egunaneko igerilekura, beste asuko igerilekura eta lehitzarango errekan. Bi eguneko irtera proposatzen dugu, proposatu diegu goizuetako zubi musu aterpetxe. Bertan, ingurunei aprobetsatuta, ba, ekintza ezberdinak egingo dira, behaien arteko harremana sendotzeko asmoz. Izen emateak ja irikita daude, aste honetan bukaeran itxineko genituzke, eta izen emateko bai Gaztezulon eta baita Uztizurkilgo bulegoetan inalizan dute. Gaztetxoek aukeratu beharko dute behaien nahi duten ekintza, baino, eta ekintza horri dagokion kuota ordaindu du. Baina kirolastearen kasuan, garrantzitsua aipatzea, kirolastean izen ematen dutenak, aste osoako izen ematen dutela. Ez dute ekintza bakar bat hartu, ezik eta aste osoko ekintza guztietan parte hartuko dute. Eta gero uztailen guztian zara antolatzen dien ekintza guztietan parte hartu nahi dutenek, izango dute 125 euroko kuota murriztu dute.